Ostegun honetan fiskalik egindako dokumentala aurkeztuko dugu Ibaiganen, 6etan. Joan nahi duenak izen emate bat jarri dugu aforoa dela eta. Lehenengo aurkezpena denez elkarrizketatu batzuk bai agertuko dira. Eta hori galderak egiteko aukera izango da eta baita solasaldi bat egingo dugu aurkezpenaren ostean. Kiskali gara Basauriko Gazte Talde Feminista eta prozesu hau hasi genuen Euskal Herriko neska gazteetan parte hartzen dugulako. Hori da Euskal Herriko Gazte Talde Feministen sare bat. Eta konfinamenduagatik sortu zen prozesu edo dinamika bat zela zuen normalitatea desnormalizatea dagoaz. Eta hori izan zen aurreko dudan, eta gure ideia izan zen bideo bat ateatza Basauriko neska gazteok ze bizipen eduki genituen konfinamenduan. Eta hortik tirakasi ginen eta azkenean okurritu zitzaigun egitea dokumental bat. Basauriko neska gazteok eta emakumeo izitun problematika landu egiten ditugu. Prekarietatea, zaintza, hezkuntza, azaldu egiten dugu nola ez diela problematika berriak lehendiz etorren krisianizko hitz baten eraginez problematika hauek larriagotu eta asko agerian jarri direla. Askotan bizipen hauek ez ditugulako politikotzat edo hartzen eta ez ditugulako sistema bati ez ditugulako lertzen sistema bati antzuten dioten zerbait bezala. Hasieran nahi genuen batez neska gazteak elkarrizketatzea eta azkenean hainbat adinetako emakumeak ere elkarrizketatu ditugu 17 urtetik iaia 40 urtetara. Adibidez elkarrizketatu dugu Oiane, dela langilea berdintasun arloan, baita ere amatasunaren inguruan hitz egin dute Leire, Biki eta Lorena. Gero hezkuntzaren inguruan bai irakasle eta ikasle bezala Maialen, Itoitz eta Ainoa. Paula hitz egin digu osasun zentro batean nola bizi izan zuten. Amaiurre kontatu zigun pixka dispertsioaren inguruan, ze da motxilenadun umea da eta bere aita zelan bizi izan duen kartzelan eta kanpoan egonda. Eta Aitzik lan egiten zuen supermerkatu batean eta gero Mabelek eman digu bere ikuspegia emakumea arrazializatu moduan eta baita ere militante arrazializatu eta feminista moduan. Guzti honek gazteon gain ondorio psikologiko batzuk izan ditu eta ikusi izan dugu nola gazteon suizidiotaz asko igo dela eta ondorio larriak izango dituela gure osasun mentalean taulan. Orduan, eta guztia honetaz gain, gero badago gazteon ganako kriminalizazioa eta gazteok arduragabe gisa hartu gaituztela etengabe eta hori benetan uste dugu ez dela kontuan hartu gazteon egoera neurri hauek ezartzerako orduan. Ikusi egin dugu nola gazteak izendatzerakoan gazteak eta botelloia izan dela, gazteak eta jaia, gazteak eta arduragabaikeria eta holan, baina uste dugu hauze pixkat erabilia da tresna politiko bezala arduraren fokoa beste nonbaiten kokatzeko eta ez benetan botera daukatenengan eta erabakiak hartzen dituztenengan. Dokumentalean eta trailean bertan ere esaten dugu neskak isila arazten saiatu direla eta hori ez da izan bakarrik pandemian zehar. Ez dute hartzen guk emakumeak izan da eta gainera gazteak izan da ez gaituzte sujetu politikotzat hartzen. Beraz oso zaila izan da testuinguru honetan hitz egitea, ahotsa altxatzea eta saiatu gara pixkat bizipen horiek salarestea eta gure bizipenak eta hainbat esparruko emakume honak argira ateratzea. Datorren ikasturtean dokumentala zabaltzen jarraitzeko asmoa daukagu, aurkezpenak eginez eta denbora bat pasatuta internetera edo igotzeko asmoa daukagu, ez dakit oraindik nora igoko dugu, baina bai daukagula asmoa nonbait eskuragarri jartzeko. Eta gero horretaz gain, urriak 8, 9 eta 10 Euskal Herriko neska gazteon batera jotzea egingo dugu. Ibilbide bat dauka mugimendu badelako eta justu egintze aurrean daukagun krisianizko hitz honek honen aurrean erantzun kolektiboak eraikitzeko borroka moldeen inguruan hausnartzeko eta baita bakarturik nahi gaituen sistema honetan era kolektibo batean
aurre egiteko, eta bai dokumentaren agertzen dien problematikei eta beste zenbaiten aurrean neska gazteok neska gazteon artean egitasmoak eta alternatibak erabikitzeko.